Txina makroegitura zahar bat bizi berritzen hasi da, zetaren bidea. Aro berri bat hasi nahi du nazioarteko merkataritzan, Donald Trumpen merkataritza gerra, egon ala ez. Kristo aurreko lehenengo mendean, dagoeneko Asia eta Mediterraneoa lotzen zituen merkataritza zare komplexua da, zetaren bidea. Pekinek itxasoko bidea indartu nahi du eta azken urteetan sekulako inbertsioa du Asian, Afrikan eta Europan hainbat portu kontrolatzeko. Txinako konpainiek hogeita mar portu gobernatzen dituzte amagoste herrialdetan eta berrogeita mar terminaletik gora amairu herrialdetan. Tartean bat, Bilboko portuan. Bai, berritasuna da, e, Italiak bat egin duela, zetaren bidearen makroproiektuarekin. Eta pausua manduen lehen, lehenengoa da, jesazpian. Veneziako portuaren bidez, Txinak, e, Txinako merkataritza zareak ziurtatu egindu sarbidea Europaren bihotzera. Xi Jinping, Italian izango da, ostiraletik e, igandera, eta akordea sinatuko dute bi herrialdeek. Washingtonek eta Bruselak begitxarre zartu dute erromaren erabakia. Uste dute, Pekinek merkataritzaz aragoko interesak duela, eta azpiegiturak eta informazioa bere interesen alde erabiliko dituela. Italiako gobernuak ordea hipokrisia leporatu die Europako beste herrialdei, Txinaren inbertsio handiagoak jasotzen dituztelako Italiak berak baino. Berriaren horrietan landuko dugu gaia zeburuan.